Iruña Beleiako argazkie eskabadoragin jota fuego garbitzen nahi dena. Behaldiko trintxera egin dute eta gero guztia zabortegira bota. Arrasiaren ate txikie, eskabadoragin industue. Gutxienekoz 4 metro eta erdiko sakonera. Bide pavimentatu baten aztarnak eta bidea zeharo txikituta eskabadorakin. Iruña Beleian arresie garbitzen nahi dela diote, eskonbrera berria ikusten deu eta ikusten ditugu azaletio begiratuta 2 minutun zeramika puskak, burnizko hiltzek, ezurrek, ikatza datazioak eineteko eta bertan labe bat ondatik seinale edo etxe bat. Eskabadorakin dihozte aurrea eta atzea betiko legez. Gure konbairaren zama, haize arrotz batek dara.